Naiz irratian, bigarren kafea. Bi metro inguruko diametroa duen zuloa agertu da Zubieta kalean Donostian Gipuzkoako hiriburuan, ekainean ere beste zulo bat agertu zen kale bereko eraikin batean. Eneko Goia alkateak onartu du metroko lanen ondorioa dela. Ze sorpresa. Bai. 2 metrokoa baino handiagoa den zuloa egiten ari dira aurrekontuetan. Eusko Jaurlaritzako garraio sailburu den Iñaki Arriolak hasieran ezarritako kostua 150 inguru haziko zela iragarri zuen. Eta 170 ere iritsi daitekeela. No, diru festa. Eta Euskal Selekzioak garaipena lortu zuen atzo Kostarrikaren aurka bolada ona darama selekzioak. Ia 9 urte daramatza galdu gabe 2011ko abenduan Tunisiaren aurka 1-2 galdu zuenetik. Ordutik 6 partida irabazi ditu eta 3 berdin du. Eta bulegoetan jokatzen den partida galdu. 2 urte igaro dira Durangoko bileratik, eta oraindik Euskadiko Federazioak ez du bete batzarrak eskatu ziona. Nazioarteko, hau da, FIFA eta Europako UEFA federazioi eskatzea eskubide osoko kide gisa onartua izateko. Euskal Selekzioa 1930an sortu zen Euskal Herriaren naziotasuna aldarrikatu eta txapelketa ofizialetan Euskal Herria ordezkatzeko talde bat izateko asmoz. Ordutek izen ugari izan ditu eta eztabaida asko sortu dira. Selekzion Norte, Baskonia, Euskadi, 2008an Euskadi izena erabiliko zela adierazi zuen Euskadiko Futbol Federakuntzak. Jokalari askok izen aldaketaren aurkako agiria idatzi zuten, selekzioan ez zutela parte hartuko esanez. Tirabira handien ostean, akordiorik lortu ez, eta partidua ez zela jokatuko erabaki zuten. Ai, zenbateko garrantzia duen hitzak ondo aukeratzeak. Galde dizaiokegu Juan Ignacio Artxogari gaur ilunak argitzen tartean 2 euskal hitzen jatorria azalduko digu. Exur berritu eta giñarreba. Hogeita 15 film labur aukeratu dituzte Goya sarietan lehiatzeko. Hoien artean, Aitor Arregi eta Jose Mari Goenagaren Mateoren ama, eta Iker Esteibarlandaren Before I Die euskal film laburrak hautatu dituzte. Mateoren ama film laburrak lehen urteko Zinebi jaialdiko euskal zinemaren sari nagusia lortu zuen. Gaur Zinebi oso presente izango dugu, Lur Olaizola elkarrezketatuko dugu, Zinebin aurkeztu du bere bigarren lana Zerua Blue izeneko film laburra. Eta Zinebirekin jarraituz, film laburrak eta emakumeak berdintasunerako gakoak mahaingurua egingo dute gaur Zinebik eta hemen ere elkarteak. Emakumeek zinemaren industrian duten lekuaz eta etorkizun hurbilak ekarriko dituen desafioez gogoeta egingo dute gaur arratsaldeko 6etan Azkuna zentroan. Online ere jarraitzeko aukera izango duzu, Eta noski guk ere erreparatuko dugu. Izango direlako euskal produkzio asko Zinebiko sail ofizial horretan. Eta hoien artean gurekin protagonista izan zen filmetako bat, hain zuzen ere zinemaldian estrenatu zen Quebrantos film laburra. Me diste con tu mágica sonrisa la dicha y la ilusión que había perdido. Le diste a mi corazón herido la calma y el consuelo del olvido. Ahora de tu amor curo mi herida, no puedo ya vivir sin tu cariño. Y en la soledad de mi martirio, amarte siempre sin cesar al fin. Y en la soledad de mi martirio, amarte siempre sin cesar al fin. Cada nota de mi lira es un quebranto que irradia la pasión que mi alma siente.
Kantu hau entzun genuen, eta entzun daiteke noski sail ofizial horretan ere zinebin lehian den Quebrantos Maria Elortza eta Koldo Almandozek osatutako edo egindako film labur horretan, eta aipatu dugun solasaldi horretan emakumeek zinemaren industrian izango duten pixuaz egingo den solasaldi horretan ere bertan izango da Maria Elortza. Bera beste hainbatekin. Zineaz ari gara eta gaurko egunez jaio zen Martin Scorsese zine zuzendaria. Gerra osteko zuzendari onenetakotzat jo dute kritikariek. Bere lanetan sarritan errepikatzen ditu gaiak italiar nortasuna, Ameriketako estatu batuetan, errua eta erredentzioa fede katolikoan, matxismoa, bortizkeria. Berak zuzendu ditu Goodfellas, Casino, Shutter Island, The Irishman, eta oso musikalea denez, rockari buruzko dokumental asko ere egin ditu. Woodstock jaialdiari buruz, No Direction Home, Bob Dylani buruzkoa, George Harrison Living in the Material World, George Harrisoni buruzkoa, eta azkenekoa Rolling Thunder Review about Bob Dylan Story. Oire bai, Bob Dylani buruzkoa. Ia egunero, aipatzen dugu hemen Bob Dylan beti dago zerbait kontatzeko. Bueno, ohiurak ez galtzeko, gaurko egunez argitaratu zuen Rolling Stonek historiako 500 abestirik onenak zerrenda. Eta badakizue, zein den zerrenda horretako lehen postua. Ui, ez zu asmatuko. Bob Dylan, like a Rolling Stone abestiarekin. You used to laugh about everybody that was hanging out. Now you don't talk so loud. Now you don't seem so proud about having to be scrounging your next meal. How does it feel? How does it feel? Venga, aukeratu batetik 500erainoko zenbaki bat, eta esango dizuet zein abestiri dagokion. Venga, 16. Blow in the Wind, Bob Dylan. Kristona itzela da hori. Jesus, 59. The Times They Are Changing, Bob Dylan. Venga, 78. Tangled Up in Blue, Bob Dylan. Esan dizuet, ezin libratu. Venga, konpentsatzeko eta nahi 7 asko gustatzen zaidanez, 217 postuan, Dolly Parton, Jolene. Wow. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't. Zagiz gustatu zean gehiago abestia bera, edo goiurik egin duen lotur hori 7 zenbakia, 217. Nik Jolene, Jolene. hau entzun nahi, nunta, punta. Bai, garbi geratzen zaigu. Don't take him just because you can. Your beauty is beyond compare, with flaming locks of auburn hair, with ivory skin and eyes of emerald green. Haizu, Miley Cyrusek ere badu abestionen bertsio bat etxean grabatutakoa, The Backyard Session deituriko bideo sorta hortan, ez? Bai, eta bideo sorta hortan baita badau beste bertsio oso polit bat, ustet maite nahi asko gustatu zaiona. Jeff Buckleyren Lilac Wine. You I want to be. But now I think more than I ought to think, and do things I never should do. I drink much more than I ought to drink, because it brings me back you. Lilac wine is sweet. Ai, Tragatu, bai, zein nintzen goxatzen. Miley Cyrusen ahotsa bai, baina, kanta da itzela. Jeff Buckley gaurko egunez jaio zen estatu batuar abeslari eta musikagilea. 1984an grabatu zen Grace, lehen eta bakarra izango zen estudio albuma, eta garai guztietako maixulan konsideratzen dena. Venga, gaur saioa amaitzeko Jeff Buckley abesti batzuk entzungo ditugu. Bai, Gustoko dugu artista. Bale. Baina lehenago, aipatu dugu Juan Ignacio Artxuagak Exur berritu eta Ginarre baitzak azalduko dizkigula, zine bijaialdia hitz egingo dugula, Lurrola Izola elkarrizkatatuko dugula, zer gehiago?
Adibidez, politikantuz. Marcos Esteban badator. Ini, itzuliko da gaur gurera. Ahotsak berotu dituzue? Buah, eta zeri buruzkoa izango da gaurko bestia. Aha, dena ezin kontatu. Ini, seguro zoze biatibudela eta. Bira, Alkizako ostatuko jantoki utxetik, noski, Hombre, antxe ensaiaten zegoela bialdu digu zatitxo bat, bai. Takegitzean begiratzen dut nire barnean, ta zuentzako gogotsu jarraitzen dut lanean, aske egiten nauen herri hontan. Bizi naizelako nahi dizuet eskerrak eman, eskerrik asko Alkiza zuen babesagatik, jasotzen dudana itzultzeko ez daukat nahikorik naiz ta batzutan indarrak. Zerbait antzeman dugu, Alkizako herriarekin badu eskermezu bate kontatzeko Spoiler, Marcos Esteban. Kasiko algara, Azaroak 17 ditu gaur. Egurre! Eta aste artea da. Zuekin, Maitena Salinas, Maitena, tragatu. Arratsaldeon Euskal Herria! Gaurgo Yuri etorri da too much. Go, Yuri ez eiza eta bere matxak. kaixo! Bueno, dagoenako badugu inen beste aldean, Luro Laizola, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon! Aipatu guekin izango nuela Zerua Blue fin laburaren zuzendaria, eta segituan izango dugu, noski. Eta izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio naiz, gaur 85garrena du, bigarren kafea, gero eta hurbilego egungarrena, eta pres gara, zuekin gozatzeko. Plazar baduzuen naiz irratiaren sintonian, bigarren kafea, arratsaldeko 9:12 minutu dira. Bueno, gauzek hemen horrela funtzionatzen dute. Gaurko egunez Paul McCartneyk Good Evening New York City zuzeneko albuma editatu zuen. Eta noski, album hortako edo diska hortako kantu bat jargen ezaken, baina ez, Maitena Salinasek nahi zuen, beste hau, Queenie, Goiurik 217 zuen, Rolling Stone zerrendan, Jolin entzuteko, Maitenak hau nahi zuen. Jakina baiet. Paul McCartney ere bada musika efemeridetako Egunero. pixu xamardan horietako bat. Bueno, John Lennonekin batera, eh? Buah, John Lennon eta Yoko Ono zera. Baino, beti garaie Bob Dylan, eh? Beti. Ze jatorra Bob Dylan, eh? Horreko alda. Gainer histori politxe badauke honez, Queeniai da, antzadenez, McCartney, bueno, txikitan jokatzen zuen zerbaitera, eta Queenia izena zuen, eta Queenia, bueno, esaten du, ez, letra berak, beraz, txikitako jolas batean oinarritutako kanta da, ederra da hori. Bai, noski baiet. Behiratu dit Maitenak, en plan, esantzazu zerbait, ez? Esantzazu baiet. Bai, Maitena, zein ederra kontatu digozen historia. Eskerrik asko, Asensio. Maite ditu horrelako historiak. Bai. Eta besterako gauzak, lotura lista. Bueno, maite dut, entartian sartu erko dugu. Nora hasiko da? Venga, Yuri, zu.
Bale, bida, gaurko nere maite duta. Buah, itxoin, barkatu, baino, ja, aurriku zezaket, hola, besazpitik poker jokoan, komodina ateratzen duenaren moduan, goiurik botako dela bere maite duta. Itxoin, adi. Ui, matxak? Ez, bida. Eginan komentatzen, bazkaltza, noa jumar genuen, eta eginan komentatzen terraza baten, eseiko gea, eguzkitan, aurrekon baita lagun batekin, igual, gozaltza jungo gea, kafeteri horta, egunero hola. Eta enaiz oitu, tabernak eta jatetxeak, itxita dutera. Eta maite dut hori, ze ez dut oitu nahi. Bum! Agur. Nik lotura ingo detzuk esandakoarekin, ez baino gutxiago izango. Eta duela egun batzuk, herriko denda batea jo nintzen, eta bertan oso gauza, ederra pasatu zen. Emakumeak oso ondo tratatu nindun, besteak beste, atentzio bikaina izan zen, baino Euskal Herriko produktuak saltzen zituzten, eta hortaz gain, kariñokin egindako kafea, eta ez ditut esango, baina korrasan hartu nuen, koipepilekin, baino beak egindako poltsak zeuden, hau da, beak eskuz margoturiko poltseetan sartzen zunden, eta dena birziklatuta zen. Orduan, iruditzen zait, sekula baino gehiago, bereiek zaintzen gaituzten bezala guk ere, denda txikiak zaindu behar ditugula. Beraz, hori da maite dudana. Denda txikien xarma. Nik maite dut kantu hau. Bueno, pues esta canción se titula Aunque tú no lo sepas y se la vamos a dedicar al gran Enrique Urquijo. Aunque tú no lo sepas. Gaurko egunez ziltzen Enrique Urquijo handia Madrilen, gaindosi baten ondorioz 39 urterekin, uste dut aurkezpenik behar ez duen konposatzaile musikari, Los Secretos taldean bera nahi Alvarorekin batera, bide luzea egin zuena, naiz eta 39 urterekin hil. Eta horrelako kantuak utzi zituen bera egote hutsak, ze kantu hau ez da berea, naiz eta jende asko kala pentsatu, bere azken urteetan, 30 urte zituela, Kike González gabeslari madrildarari eskatu zion, nahizu egin, alduzu kantu bat niretzat urrengo diskorako. Eta Kikek abesti hau idatzi zuen, aunque tú no lo sepas. Eta hortarako, Luis García Montero poetaren poesia bat hartu zuen abia puntu, poema bera alaxekoa zen, aunque tú no lo sepas, nahiz azuk jakinez. Baina, oso kuriosoa da, bertan egiten duen ariketa. Poema bera hartu ez, eta poemak berak ia esaten duena esan da, beste hitz batzuk idatzi zituen eta kantua bere egin zuen. Eta uste dut errepikatu izenburua bakarrik, nahiz azuk ez jakin, aunque tú no lo sepas hori bakarrik errepikatzen dela, baina poema irakurriko bazenute, konturatuko zinateke segituen kantua bera, poema hortan oinarrituta badagoela alako parekotasun ikaragarria. Eta handik abiatu zen Luis García Montero, Kike Gonzálezekin izan zuen harremana, bata poeta, bestea musikaria, eta azken Kike Gonzálezen diskoan, lan hori elkarrekin egin dute, hau uste dut noizbait kontatuko nuela irratian, Las Palabras Vividas, eta benetan artelan bate izan zen. Beraz, Enrique Urquijoren bitartez, elkartu ziren Luis García Montero eta Kike González, eta duela hilabete gutxi kaleratu duten Las Palabras Vividas hori ere izan liteke. Omenaldia, gaurko egunez, hiltzen, Enrique Urquijo berarentzat ere. Con las manos tan llenas, cada día más flacos, inventamos mareas, tripulábamos barcos, encendía con besos. El mar de tus labios,
Zuk ere aurkitzen dituzu aitzakiak gustoko dituzuna bestia jartzeko, Hemen dena berdina egiten dugu. Eta zuzeneko honetan Joserra Senperena ari zen pianoan, Burlitzerran, Hammond organoan, Rhodes pianoan, eta ez da harmonion bat ere zote zuen bertan. Eta horrelako euskal musikariak ere maite ditugu noski. Gainera Joserra Senperaren ahotsa, entzun genuen, gure saioan izan zen, aurtengo denboraldiko lehen astean. Laster berriz ere entzuteko aukera izango du, ze bera, Koldo Uriarte, Juancho Zeberio eta Inigo Ruiz de Gordejuela, euskal pianisten bitartez, Keith Jarreten inguruko hausnarketa bat egingo dugu, badakizuet duela gutxi, aipatu genuen, Jarretek ezkerreskua ezin erabili zuela, galdu zuelako, ez, mugikortasuna ezkerreskuan pare bat, ez da gitoz ondo iktusatzen izan, baina garun derramere pare bat izan zituela, eta horrek ezkerreskua ezin erabilita utzi zuela. Eta, euskal pianista askok bere saretan ere esan zuten, ez dezala eskuinarekin bakarrik jarra ezala musika egiten, 75 urte ditu Keith Jarretek jazz musikan eta beste bat estilotan izan den, pianista ondienetakoa, eta oraindik ere ziurrenik bada, eta egingo dugu, tartea lau pianista euskalduna ondien bitartez, Keith Jarret omendu, eta Keith Jarreten inguruko hausnarketa hori egin ahal izateko. Eta hau esan da, Lur Olaizolari eskatu behar diogu. Bere maite eta Zerua Blu lan hortan murgildu horretik. Lur, zein da zure maite duta? Denbora eman dizugu ondo pentsatzeko, Bai, baina ez da inerresa. Egia zen Goiurirekin oso ados nago. Neri ere asko gustatzen baitzaizkit terrazak, eta lagunekin hor eguzkitan zerbait hartzea. Baina justo pianoarekin lotuta ere, beira, kontatuko dizuet, orain dela astebete gutxi gora bera erosi detela teklatu bat. Bai. Ze, txikian nintzela urtetan jo nuen pianoa, baina gero, bizitzak beste leku batzutara ematen zaitu, ez da inerresa, gero jarraitzea. Eta justu hori orain dela 15 egun gutxi gora bera, ez, hasi zirela berriro etxean sartu behar ginela, ez, eta esan nuen, bazpa ere, teklatu bat erosi nahi, beraz, benetan pianoa jotzea asko gustatzen zait. Eta komentatu duzun programa horrek oso itxura polita doka baita. Entzungo duzu, pasako dizugu, eta eutxik hemen, ez, badago jendea, etxerako, ez dakit, morenitoak kongelatzen dituera itxialdia datorrenean. Alakorik egiten. Baina ni baita piano jolea naiz, eta urtetan utzitako piano jolea gainera. Bai. Pentsa nola diren gauzak, Lur, guk estudian badugu piano bat. Maitenak piano jotzen du. Idoia ganiskututa dagoela, gure lankideak ere, piano jotzen zuen. Zuk Goiuri jotzen zenen pianoa, ez? Oraindik garai zaude. Eta atzo, ordenagailuan topatu nuen una matinako partitura. Ludoviko inau diren una matina o una matina, bai. Kantuaren partitura, eta pentsa duen hori imprimiatu, pianoan jarri behar dugu, eta hola, datorrenak, ardezala bere tartetxoa pianoa bizkat jotzeko, eta beraz, Lur, nahi duzunean, zure ibilbidearekin aitzakiak asko daude, beraz, bisita egin ezakentu, eta pianoa, pianoaren evoluzioa edo pianoa jotzen egiten duzen evoluzioa probatu eta gurekin. Ikusiko dugu. Ofizialki aurkeztuko dugu, jakingo duzu, jakina norden Lur Olaizola, baina ez dakien arentzat. Lur Olaizola Lizarralde Donostian jaio zen, 1988an, artista visual eta ekoizle kultural gixalan egin du New Yorken, eta bertan Horse and Tails ekoiztetxearekin kolaboratu duzu, besteak beste, Architecture and Design Film Festival jaialdia koordinatu duzu ere. Bartzelonako kultura garaikidean zentroan lan egin duzu ikusentzunezko dokumentalean, egile eta editorea bezala, eta gaur egun Tabakaleran kultura garaikidearen nazioarteko zentroan ikusentzunezko programak koordinatzen dituzu. Bere bigarren lana aurkeztera etorri zaigu gaur, Zinebin, Zerua Blu titulupean, eta sinopsia hauxe izango litzateke. 1954eko urtarrilaren 24ean, 22 urteko Mamai jaunarenak itsasontzi bat hartu zuen Le Havretik New Yorkera. Baina bere bidaia lehenago hasi zen herriko zinearetoan. Hortzai zen, pantailatik atera, bizitza zeharkatu eta inoiz uzten ez duten irudiekin. Cadillac ederra, neska gaztea, Zerua Blu.
Bueno, Zerua Blu Zinemak desioak sortzeko eta bizitza aldatzeko duen boterea erakusten duzu dokumentalean, Lur. Zuri ere horrela pasa zaizula esan genezake, ezta? Bueno, egia esan, eken Euskal Kultura Erakundean ikerketa txiki bat egitera jo nintzen, hor ustaritzen daukate artxiboa, ez dakit inoiz egon zeaten, baina oso leku interesgarria da. 2007 urtetik daramate beraiek testigantza ezberdinak jasotzen iparralden, eta nire helburua zen ikustea ea aurkitzen nuen testigantzaren bat kontatzen zuenik zinearekin ikusle bezala aukitako esperientzia bereziren bat, ez? Zeukan pertsonaren bat, ea aurkitzeko gain nintzen. Eta hor aurkitu nuen justu Mamai jaunarena. Beraz, alde batetik bai egia da lanillan eramala galdera hori, ez? Hau da, zinearekin harreman berezirik eukitako testigantzaren bat zegoen, baina gero benetan harritu nindun Mamairen historia aurkitzeak, ez? Azkenean 1994 urtean, ez? Imaginatzen duzu itsasontzi hori 7 egunetan, ez? New Yorkera zijoala eta oso fuertea da pentsatzea bere desira hori hasi zala zine gela batean pelikula bat ikusteagatik, ez? Horre Lur, lehenengo tentazioa izan ziteken pentsatzea. Film bat osatu behar balin badut, ze pena ez dudala itsasontziaren irudirik. Baina zinea baditu bestelako erraminta batzuk eta bestelako diskurso eta poetika bat, eta lortu duzu, ez? Bere hitzak eta itsasontziarekin, inongo loturarik ez duten irudiekin, baina segurazki berarekin bai duten horiekin, islatzea oso modu goxoan eta oso modu zinematografikoan kontatzen duen hori, ez? Oso gutxirekin, oso minimalismotik esan daiteke, ez? Bai, hasieratik itsasontziaren irudiak baino gehiago, hasieratik oso tentagarri izan zen baita saiatzea aurkitzen berak zine areto horretan ikusi zituen irudiak, ez? Hau da, ikus genezan guk ere zeintzuk izan ziren berak deskribatzen dituen irudi horiek, eta benetan Ameriketara joateko desira hori piztu zioten irudi horiek. Baina aldi berean nik azken aldian gehien bat, nire lan ezberdinetan, baina atentzio handia jarri diet justu ze indar daukaten askotan hitzek, eta nola hitzak beraiek irudiri diren, ez? Eta orduan bai oso hasieratik ikusi nuela hitzetan bertan zegoela pelikula honen potentzia seguruna. Ez irudi literaletan, baizik eta nola askotan hitzek aramaten gu ikusle bezala ere imaginatzera. Eta hori askotan irudi agian potenteagoak dira baita ikusten ditugunak baino, ez? Loreak, leiho irikiak, bada saiakera poetiko bat, ez? Bada bilaketa ikoniko bat irudioien hautaketan edo. Bai, eta hor nire ustez, nire lan egiteko era da, baina oso garrantzitsua izan zen Mamai jaunarena ezagutzera jo nintzen, eta berez, hor elkar ezagutu genuenean ikusi nuen, berako zeukala lorategi hau, eta bere egunerokotasunaren barruan zegoela lore sorta polita hauek egitea, ez? Eta horregatik askotan, badago lehenago egiten duten ikerketa bat, lanetan, baina badago gero benetan errealitatea nolabait harrapatzeko desira bat nire aldetik, ez? Orduan kasu honetan, komentatzen duzun bezala, azkenean hortxe bere bizitzan aurkitu nuen, berak lorategia zeukala eta lore sorta hauek egiten zitula, eta bai iruditu zitzaidala oso era polita izan zitekela, pixka bat bere erretratua egiteko. Ez da, lehenbiziko aldia gainea, emakume baten esperientzia ez, plazaratzen duzula. Hau da zure bigarren lana, baina lehenbizikoa Xulia, lehengo urtean ere aurkeztu zenuen Zinebin. Eta zuretzako zer da dokumentala? Hau da, ze hemen emakume bien, edo gehiagoren ez, esperientzia islatzen da zurea, ez, zuzendari gisa, eta gero protagonistarena ere. Zer herramienta da zuretzat dokumentala? Dokumentala esaten dugunen, nik uste nire kasuan askotan dela errealitatean oinarritzen direlako nik kontatzen ditudan historiak, ez? Hau da, benetako emakumeen bizitza ekartzen ditut agian abia puntu, baina gero bai saiatzen naizela beti
agian zine konbentzionalena puskatzen, nolabait, ez? Eta orduan, naiz eta errealitatean oinarritutako dokumentalak izan, beti saiatzen naiz beste herramienta batzuen bitartez fikzio bruntz eramaten. Nik uste dut agian zerua blun xulian, baina gehiago ikusten dela nahi hori, eta kasu honetan, da oinarria bada dagoeneko ekeko artxiboan dagoen elkarrizketa bat, baina gero nola batean hori bihurtzen den gidoi, ez, esan dezakegu, eta beste neska batek interpretatzen du iraganeko kontakizun hori. Eta iruditzen zait azkenean, niri gustatzen zaizkian dokumentalak beti daukatela fikziora irteera bat, nolabait. Beti dira oso kombinatuta dauden gauzak, ez? Askotan dokumentalari buruz hitz egiten degunan ere badirudi elkarrizketa batzuk izango direla, ez? Edo oso forma konbentzionalean egiten diren retratuak, eta nire kasuan gutxienez gustatzen zait gehiago jolastea pixka bat. Muga horretan, ez? Nun dokumentala fikzioa, nun hasten da bata, eta nun bukatzen da bestea. Bai, hori da. Izan behar dizugu, asko gustatu zaigula hiru, Bai. Posten naiz. Benetan, Ikara gustatu zaigu, eta gaurko izan edukidugu alako konversazio, ez dakit, friki xamarra edo, eta ez dakit gauza bek galdetzen dira, baina galdetu behar zaio. Kredituetan erreparatu dugu, Clara Luz izan da kolorista, Gerard Ortin Kastelbi argazki zuzendaria, irudiek badute analogikotik asko. Ez dakit analogikoan grabatuta edo digitalen grabatuta dauden, baina lortu duzue alako estetika oso egiazkoa. Bai. Digitalean dago filmatuta, baina, egia esan, polita iruditzen zait, iruditu bat zaizue analogikotik gertu zegoela, agian bai oki duela, ez dakit, tratamenduak agian gertukotasun zerbait edo. Nik normalean digitalean egiten dut lan. Oraindik ez da hain, esan nahi dut, azkenean proiektuaren arabera pentsatzen dut ere aldatuko detela, agian, baina bai iruditzen zaidala garrantzitsua, askotan analogikoan lan egiten denean, irudia nolabait romantizatzen da, ez? Eta nire ustez kontutan hartu behar den zerbait da baita analogikoan lan egitea gaur egun nahiko garestia dela. Eta uste badagoela tendentzia bat, hori nolabait edertasunera erresago egiten delako analogikoarekin, ez? Badagoela azken urtetan tendentzia bat analogikoarekin lan egitera, eta ni gutxienez, zalantzan jartzen dut. Iruditzen zait, digitala ere aldarrikatzeko zerbait dela, eta horrelako ekoizpen txikietan, askotan egiteko aukera bakarri izaten dela, ez? Baita digitala. Bai, eta emaitzak guztiz merez izan du, beraz, zalantza hori sortzea bada meritua, zalantzarik gabe. Izan dituzu proiektuan, oiko lantalde teknikotik arago, elkarrizketatzaileak ere, edo elkarrizketatzailea. Erabaki hori garbi zenuen hasieratik, zuzendari bezala, dokumentalgile bezala, Mamadirekin zuzeneko elkarlan hori eginez eta lantalderen bitartez osatzearena, eta ze puntutaraino geratu zara elkarrizketa sortzetik urrun, gertu, elkarlan, negozio, pakto, nolako? Prozesuari dagokionez, dagoeneko elkarrizketa ekeko artxibo honetan bazegoen, ez? Entzuten den elkarrizketa hori dagoeneko Teresak egin zion elkarrizketa Mamairi orain dela urte batzuk. Eta egia esan hasieran ez zuen elkarrizketak laburmetraian jun behar, ez zan hasieran genukan ideia bat, baina egia da, bai Xulian, bai Zerua Blum, bikasutan muntaiaren momentua izan dela oso klabe erabaki guztiak hartzeko. Zerua Bluren kasuan 3 eguneko filmaketa egin genuen, eta gero Maili eta Biok 4 eskutara nik uste dut beste 3-4 egun ginela. Eta hori izan zen pixka bat, ez dakit alde zaurretik erabaki gehiegi hartuta genituen. Gehiago izan zen behin materialarekin lanean hasi, eta gure ordenagailuan geundela ikusi genuen bapatean ondo zijoakiola hori elkarrizketa hori ere sartu ahal izatea, ez? Eta hori da nik uste erabakitzeko momentua muntaia, oso klabe. Bai Xulian, bai honetan, bitan izan da oso momentu garrantzitsua.
agian baita nik filmaketarako daukadan era, dalako, ez nuke esango improvisatzea, baina bai pixka bat jolasteko, lehen jolasa, aipatu dut ja, eta uste dut horrekin bailotuko nukela nire filmatzeko era. Dala oso agian protagonistei ariketa ezberdinak egin ditzaten eskatzea, ez? Zerua blunera ikusten da momentu batean ingleseko ariketak irakurtzen dituztela bai mamai, bai maginek, baina beste momentu batean ere mapan bilatzen ari direla, guztiek azkenan ariketak dira, beraiei proposatutako ariketatxo ezberdinak. Eta orduan filmaketa horrela denez, ez? Hain ariketa, gero nik uste dut muntaian dela benetan pelikulari forma ematen diogun momentua. Eta kasu honetan ere horri izan zen ikusi genuenean, elkarrizketa sartzea oso ondo zetorkigula, beste kapa bat gehiago sortzen zala, ez? Eta ahots kapa hoie guztiek osatzen zutela oso ondo, bai iraganeko historia hori, baina baita gaur egundik ere, ze hausnarketa izan ditzakegun, Euskal Herritik Ameriketara bizitzera joan ziren belaunaldi horien inguruan, ez? Egiten duzun hori badu ere, ezakitez, ondaretik, ez? Nola baiteko, emakumeen ahotsak, ez? Ondare diren emakumeen ahotsak biltzen ari zara. Hori kontzienteki egiten duzu, ez, hau da, propio egiten duzu, edo zurekin badatorren zerbait da? Esango nuke, alde batetik, ni neu ari nizela ikusten zer den nere zinea. Ez, hori oso bilaketa polita da, bigarren pieza honekin ikusi dut, lehenengoaren antzekotasuna batzuk daudela eta besteak beste bai daukala harreman handia esaten duzun horrekin, ez, gainera oso era politean, eskerrik asko, baina emakumeen ahots ezberdinak jasotzen jun, ez dakit erabakieten zerbait den, baina badakit nire hurrengo proiektua ere horrekin lotuta dagoela. Beraz, ez dakit hasieratik nekien, hortan lan egingo nuenik, baina bai dudarik gabe oso barruan daukadan zerbait dela eta bideak hortik jarraituko duela. Bai memoria, bai iragana, ez? Bai historiak bestera batean kontatzeko aukera emate hori, baina bai nik uste dut emakumeena, ez dakit erabakitan ukanala, ez? Baina hortik doa dudarik gabe. Zer daukezun buruan oraintxe bertan, edo... Bai, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza bat eman ziaten, arte proiektu baterako, kasu honetan ikusentzunezko pieza bat izango da ere, eta abiapuntua dira Joiesen egunerokoak. 3. kuadernoa izena dauka proiektuak, bai, eta, orain astear, zerua blua aurkeztuta, hau orain dela hilabete edo jakin nuen diru laguntza eman zidatela, eta ordan orain hasiko naiz, hortan lanean. Oso da, zehatzo Twitterren lagun batek hori zioen, ez? Ea noiz, emakumeok puntu feminista batetik jorratu behar genuen Joiesi, ez? Pasatutakoa. Beraz, iruditzen zaitu hurrengo unean, zuk hau esatea, benetan, bihotza botzen zait. Bai, eskerrik asko, gogo zegia esan. Zuri ze denontzako da? Lur, Xulian ikusi genuen nola adikzioak eta iesaren krisiak bizitza nola aldatzen duten, baina esperantza mantenduz. Mamai ere itxaropentsu joaten da New Yorkera. Zu nola ari zara bizitzen zinebiko kontu guztia, itxaropentsu zaudezu baita? Saria dela eta ez dela. Hori ikusiko dugu. Lehian da. Hori da. Bai, lehian da, ikus dezagun, ikusiko dugu. Hor, asko ezin dut esan, epaimai bat dago, eta beste laburrak ere oso interesgarriak dira, eta orduan, ilusio handia egingo lidake, eta gehien bat asko lagunduko lidake, aurrengo proiektua dela, eta aurrengoak direla, ez? Claro. Orduan, ikus dezagun, ea zorterik dagon. Ze ondo, ea ospatzen dugun, datozen egunetan. Bai, hori da. Guri guztatu zaigu, baina ez gira epaimaikideak. Badakite zer egin zinebikoak. Ordurako ja 3. lana aterata aukiko du Lurrek. Konpondu da.
Beno, Luro Laizola, zorterik honen opa dizugu, noski. Eskerrik asko benetan. Izango zara, bai zu eta bai beste euskal proiektu batzuk, eta noski, guzti ere gure zorterik honena opa diegu. Lan ederra daude eta euretako askorekin datozen egunetan ere bigarren kafean aritzeko aukera izango dugu, baina, tira, behintzat gainontzeko euskal proiektuei aina zorte hone opa dizugu. Eskerrik asko benetan, eta eskerrik asko programara gonbidatzagatik. Gonbidapena luzatuta duzu, pianoarekin trebatuta, gure beste bideatetik egin ezakegu. Artituko dugu, olako transdisciplinarietatik egindako gauzaren bat, edo zuk pentsatu pianoarekin zegingo duzun gurean. Oso ondo. Egiten ditugu. Eskerrik asko, Luro Laizola. Eskerrik asko. Agur. Eta entzuten ari garen hau Charlotte Gainsbourg 2017an Rest albuma kaleratu zuen, eta hemen Ring a Ring of Roses kantuarekin, bagoaz aurrera dagoeneko Marcos Esteban Pini gurean da, Txoin Marcos ez da egin mikro hori irikita badu da, segundu da. Bai, Marcos, atxaldeon, Arratxaldeon. Zondatzen zaitugun. Horrela, bosta horrekin. Politikantuz tarteka berreskuratuko dugu, eta gaur Marcos Estebani dagokio, aurreratu digu, gainera kantuaren izena, ez, Baiuri? Amesteko garaia da. Amesteko, ez? Oizan, dut? Abesteko urartizu bat. Bueno, abesteko baita. Abesteko gaia da. Abesteko bada ere. Bota matxa, Baiuri. Round and round in circle, waiting for a miracle, kiss the ground. Enfant, monstre brillant. Premier, cheveux blancs, crâne le temps. Premier, pépin, début de la fin. Dernier soupir, qu'il soit de plaisir. Ring a roses, pocket full of poses, we all fall down. Round and round in circle, waiting for a miracle, kiss the ground. Ring a roses, pocket full of poses, we all fall down. Round and round in circle, waiting for a miracle, kiss the ground. Eta gogorarazi egingo dizuegu, arratsaldeko 6etan, Bilbotik bazabiltzate edo gertu harrapatzen badizue, Salabasti idazkuna zentroan topaketa dugula filma laburrak eta emakumeak berdintasunaren gakoak izenpean. Eta bertan, Maria Lorza, Maitane Carballo eta Marta Gomez izango dituzue, eta Lara Izagirre moderatzaile lanak egiten. Beraz, presentzialki edo online ere? Oidaz, bazaude Bilbon? Lasai. Online ikusi, eta emakume hauen esperientzia gertutik, ezagutzeko aukera izango duzue. Irubebikoitza.hemen.eus.
Webunean. Hori da, bueno, webunean eta gainea webune berria kaleratu behar dute. Hemen elkartea, badakigu, ikusentzunezkoan lan egiten duten, emakume anitzen plataforma badala. Eta, bueno, emakumeok egiten dugun, ikusentzunezkoan egiten dugun lana sustatzea duena helburu, lan itzela egiten ari direla, duela urte batzuetatik ona. Eta, bueno, webune berri izango dutela. Eta honetara dedikatzen bazea ere, jakintzazula izena ematea duzula, eta bertan ere, askotan lanak ateratzen dira, ezta? Talde lanak egiten dira, eta oso gauza interesgarria da. Eta ez dugu esan, baina izango da norbait, hortxe buruari bueltak ematen ari dena, eta nik Zinebi Bilbon izaki bertara horbiltzerik ez dut, baina joan den astean aipatu genuen. Bai Filmin plataformaren bitartez, eta baita Feshomen bitartez, baduzuela aukera. Feshomek esaterako 10 eurotan ematen du aukera, Zinebi osoa, bono guztia konsumitualizateko, visualizazio bakarra, abono horren barruan, baina benetan gauza interesgarria daude ikusteko. Eta emakume zinemagileak ari ginela aipatzen, aipatu dugu noski oraintxe Lur Olaizolaren lan hori, baina sail ofizialean Euskal Produkzioen artean badugu beste emakume zuzendarik egindako lan baino gehiago. Oso interesgarria Polvo Somos, Estibaliz Urresola Solagurenen lana, 29 minutuko mediometrajea esango dugu, iraupen erdiko filma, eta bertan oso kuriosoa da, ze emakume senideen arteko harreman gatazken inguruan ari dira, protagonistak Ane izena du, eta Jon Laspiurrek egiten du honen interpretazioa. Ikaragarri gogoratzen du, bere estetikak berak ere, Ane filmaren, Sainudoren filmaren, Ane hori dakar gogora. Bai, denak. Eta kasu honetan gatazka, lau emakumezko dira protagonistak, ikusi behar duzu, Aitona hilda, eta Amona, Ama, eta bi ahizpa dira funerala eta eriotz osteko kontua kudeatu behar dituztenak, eta bi ahizpen artean oso bestelakoak, oso estilotonietakoak diren bi ahizpa, bata odontologa, bestea musika goi-mailako ikasketak egiten dituena, bata familiarekin bizi dena, eta bestea Bartzelonan bere ikasketa musikaletan murgilduta, pixkat familiatik arago da ona, eta benetan lan interesgarria. Eta badakizu soinuaz zein arduratu dan? Zein? Unai Jimenez? Dimitri! Zeona! Bai, eta beste lan bat badago, lehen aipatu dugu sarreran, Maria Lortza eta Koldo Almandozek zuzendutako Quebrantos, honei zine... Oso gomendagarria. Eta gainera datorren asteari lotuta ere, zentzu handia duena, baina ez dugu ezer gehiago esango, be impactua, bere esentzia bera, aurretik ez jakitean datza. Zinemaldian ikusteko aukera izan genuen, eta aztertu genuen zertxo bait, baina aukera baduzue, aipatu dugu Zerua Blur, Lur Olaizolaren lana, eta hor izango da beste, emakumezkoek zuzenduriko edo landutako edo era kolektiboan, baina emakumezkoen pisu handiarekin egindako beste animaziozko filma, Eiza, Hauazkena taldeak kudeatu duen 5 minutuko film laburra, bertan animatzaile asko dira, Hauazkena taldearen gidoiarekin eginakoak, baina taldean Bego Bikario, Ruz Escobar, Yugatxa Astorkia, Mila Mintza, Angela Jurado, Jana Leonda, Arrate López Apellaniz, Naiara Maiabia, Andere Molinuebo, Uxue Reynoso eta Roberto Zabarte izan dira. Eta kuriosoa da, ze uste dut lerro batean agertzen dela, edo lerro batean laburtzen dela animazio film labur guztia. Eta esaten du, ezkenuen uste urrenak gu izan gintezkenik. Ara... Zea proposa, ez? Irutzen zait. Eiza izena du, eta ez dut noski gehiago esango, 5 minutuko lan. Baina, animazio osatutako lana, eta benetan oso interesgarria. Eta esan da bezala, badira euskal produkzio gehiago tartean, esango nuke falta zaiguna Aitor Gametxoren lana izango litzatekela, hemen gaur berriz, eta ez dakit euskal produkziorik, Homeless Home, Alberto Vázquezen lanare hortxe da, eta... ez dut uste inora azten ari naizenik, oraintxe hor sail ofizialean lanen artean hori bai badira bestelako lanak eta badira bestelako noski erreferentziak guztiak sail ikaragarri pila, pelikula pila, film labur pila eta askotan plana hola osatzeko film laburrek eskaintzen duten lausotasunarekin. Zer horrek osatzen duzu proiekzio taimina. Bai. 5, gehi 13, gehi 29, gehi 17,
Gaina oso interesgarria iruditzen zaite film laburrak, bata bestearen atzetik ikusten dituzunean ere, bakoitzak eragiten dizuna, ez, kontrastean, urrengoarekin, ez, talka egitea. Zagit, oso emozionalki ere bai, artistikoki bada jakina, baina emozionalki ere bai, ariketa politia izan daiteke, Bagoaz aurrera, atzo aritu ginen Durangoko azokaren inguruan, 55. da, eta bertan lan asko noski entzungai izango ditugunak. Atzo entzun genituen batzuk, Raich, Mise, entzun genuen Paulin eta Juliet, lehen ere entzun dugu, Tempora taldeare entzun genuen, eta gaur uste dute Durangoko azokaren erregina ere baden norbaiten kantua entzungo dugula jarraian, eta gainera uste dut bere salmentetan goiurik zerikusi izan duela inoiz, baina bueno. Uste Durangoko azokaz? Nola joan zara? Desagertu zara? Desagertu naiz, baina itzuli naiz. Bai, goiuri doka Durangoko diska saltzaile onenaren sari bat jasota. Bai? Eta ez du diskarik eta libururik aurkeztu Durangon inoiz. Egia da, Baina nik saltzaitut, Nola? Libre, Izaro, Durangoko azoka, gerratu da, atzera zenbaketa martxan, bigarren kafean, adi izango gara, 17 egun, Durangoko azokako bertsio, berezi ontarako. Ez dakite esnebeltzak batuen proiekturik aurten bertan aurkezteko, edo geldo xamarre ote diren? Gu nahiko lasai gabiltza, orain uste eta hasiko gehala ensaiatzen, ze badaukagu horti prestatzeko, baina Xabik bai liburua. Xabik liburua aurkeztu. Xabi abenduan gurean izango da akustikoan, eta badakit oiane gure lankidearekin kulturan ere izatekoa dela, izan dela, aste honetan uste izatekoa zela, Trikitixaren inguruko liburu berri horrekin, liburu diska, Kristine Solanorekin, bere trilogia izten duena. Arrebarekin. Bai, izango ditugu gurean ere. Helduko zaitut, libratzen zaituzten kartzeletan. Amaitu da eiza, luzegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre, zure legeen kontra, zure usten kontra. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten euzunetan. Aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen, izango naiz hemen. Bizi nahi du libre, bizi nahi du libre, bizi nahi du libre. Bizi nahi du libre, bizi nahi du libre, bizi nahi dut libre. Limonesen invierno bere izango da, Durangoko azokan Bai. asko salduko den disketako bat. Baina ni ikusi gabe, sentitzen dut Ez da gauza bere izango. Bai. Ai, lastima, eskerrak hemen zaituzten. Kontatuko izan sekretu bat? Jakina. Sinatu izan ditut diskak. Ez. Izarron sinadurekin. Benetan? Serio? Ni izarro izan gabe, noski. Ez dakit hau kontatzerik bazego. Ilundago mundua eta guri esigoaz sorterritik deserrira. Ilundago mundua eta guri zuzen.
baina hori matizatun barra. Etorri eta zu izaro baizinean jendeak eskatu sinatzeko? Ez dugu hemendik jarraituko. Bai, bueno. Igual hobeda ez jakitea dena. Ez, baina esan barra daukat, disko hoie jaso zituzenak, zekitela nien itzala izaro, Beraien seme-alabek, ez. Baina gurasoek, bai, gerturatu zitzaizkiten, behin baino gehiotan, estandea, eta, izaro begoten da, baina bazkaldu eta horreko gauzak ere... Inbaritu. Bai, pertsona izaten jarratzen. Ordu, guardian, nioten naiz hor, 24 ordu, zen nien naiz pertsona. Zuk ez bazkaltzen? Zuez. Nabaitzen zaio, ez da pertsona. Ez, beha bakarri matxa jaten ditu. Bata bestearen atzerri. Eta orduan, lehenengo aldia izan zen, ama bat etorri zen, esan ez da diskoa nahi nun, eta sinatuta, eta alabak eskatu dit, mesez sinatuta, beha etxean gehatu da ikasten. Azterketak dauzka, eta etxean gehatu ikasten, eta diskoa emate baiot, sinatu gabe, haze disgustoa. Orduan, zuk sinatze batzu, izaro izango bat sinatzela, nire alaba ez da, enteatuko. Hori da white lies ekspresioa bezala. White lies ingelesez da gezur txiki bat. Gezur txiki bat. Hori da. Ze ingeles hizkuntzaren Badakigu jakituria sakona daukazu. Horrela da. Bai. Egon ematen itzen marko genuke Durangoko azokan ligatzen danaz eta ligatzen ez danaz. Zuek asko ligatu duzu, Oinik adina jakita litzateke. Nik badakit jendeak asko ligatzen duela. Hortik aurrerakoa. Esne Beltzaren Esna albumetik, sorterritik kantuan, zera, bere abeslaritako bat gurekin dugulako. Marcos Estebanek baditu erpin ugari, erpini, hortik dator ez da. Baina gauza askotatik helduta ere, gurean kantoak egitera dator, baina uste dut aipatu behar dugula, Marcos Esteban, aipatuko genuen inoiz, sukaldaria dela, sukaldari trebea, Euskal Herriko bokadillo onenaren sari eman genizaioke goiuri? Bai! Nik ez probatu. Eta pini izen hau bokadilloak. Serio? Pini izena? Bai. Osa, pini bat eskatu barra duke. Bai, eta egiten du con pimientos. Venga, gauza zirritaz itzingo dugu. Venga, eman horret. Bueno, ze mustamak izu egoera hau, beste a beste? Izan da oso horra, danak kudeatzeko, baina egia esan nik uste ja preseun dela. Orduan, nola ez dut asko lorik egiten, beti daukat denbora, berriro beste buelta bat emateko nire munduari. Eta egia esan, asko lan egiten ari gera, herriak ere ikaragarri laguntzen du, eta momentuz egoera salbatzen ari gera, eta aurrera egiten ari gera daukagunarekin, ez? Ekipo hona dakat, ere, nire atzian, eta moldatzen ari gera egoerara. Orduan esan beharko nuke, ondo gaudela, daukagunarekin eta dagoen egoerarekin, egia da ez dela erretxa hola lan egitea, eta tokatzen zaigula, beste gauza asko eta beste gauza asko kudeatzea, normalen egiten dituguna baino, ondo ari gera. Eta hori, kriston laguntza daukagu, herritikan etortzen zaigu laguntza asko, eta... Oazen promoa ondo itea. Hori da. Bai. Inbarda? Ondari zara goiuri. Hori da. Alkizako herri ostatuak, etxera eramateko, platerak eta bokadioak, eta postrea. Eta Alkizako herri ostatuan gertatzen den guztiaren edo askoren atzean, Marcos Esteban dago, goi-mailako sukaldaria, sukaldaritza ikaragarria da esatzeko aukera zegoen bertan, eta orain etxean da esatzeko aukera dago. Hoi da, orduan sartze bazate adibidez, Instagramen, badaukate horrizteka bat, eta hor daukate, etxea emateko menua, eta karta guztia, eta denetarik. Eta hor etxerako janaria egiteaz aparte egiten ari gera, etxera eramateko janaria, baina bai pastorizatuta eta bai kongeladorean eukitzeko,
1000 kroketa erosi nahi dituenak. Gero, ez dakit, Gabonetan edo Oso honek bai indula konexio politie. Gabonetarako, orain eskatzen hasi. Hori da. Marcos, sukaldarizaren nik egin barrizizut bi test oso zailak. Oso zailak. Bolo da bilo haintxe Twitterren eta sare sozialetan eta batez ere WhatsApp kontutan. Lau jaki ematen dizkizute eta zuk bati uko egin behar diozu. Eta lehenengoa da, baduzu, urdaiazpiko iberiarra urdaiazpikoa. Baduzu, patata tortilla. Baduzu, olagarroa, eta badituzu kroketak. Lauetatik bat utzi baduzu utzi behar dut, kanpoan. baina... Bizitza guztirako, hori jangabe, bat aukeratu behar duzu. Bizitza guztirako. Bai. Erantzunan araberan igual juniko nahi zemendik, A ver, Vale, wow. Esango dut patata tortilla. Patata tortilla. A ver, nik janari jaki guztiak maite ditut, eta patata tortilla izugarri maite dut. Baina egia esan, 3-4 urtetan, lan egin nun jatetxe baten. Baldago kroketak maitatzen dituenen kanturik, Juri. Bai, ingo deu. Ingo deu? Vale. Beida, ireiona. Nik egingo dut. Ez, egunero egiten ditun 12 patata tortilla. Nazkatuta zuen. Kokoteaino bukatu zen. Egia da, astero egiten ditu dela 500 edo 600 kroketa. Eta oraindik ez naiz aspertu, baina patata tortillaekin ja pixkat, bueno, Osondo. utzi halko nuke. Badoa, bigarren testa. Erantzun zuzena. Netzako hau oso erresa zen baino, a ber. Gazta taula edo gaztak. Azeitunak. Brava patatak edo patata minak. Eta laugarren azein zen. Ui. Atze egin genuen, Juri. Ja, baina nola kenduko genuna 3 horien arten dagoen, baina nahi Bai, egia da, falta dena etzela ez. Arrautza prejitxu? Ez. Txokolatea? Ez. Irizen naiz. Misión imposible ditzen zaio honi. Venga. Tikitaka. Ba, 3 horien arten nahi zu. Ez dala irikitzen, txio bada. Azeitunak. Eta kroketak berrirokoa Poto. Gazta, patata minak, azeitunak edo kroketak. Ez dut gaztarik jaten. Esaten dezu. Programa bukatu da. Arratsalego 5 eta 2 minutu, bigarren kafean naiz irratiaren sintonian, ordubeteko isiltasuna utziko dugu, gure arianeko lankide arratsaleko 6 emisioari heltzen dioten bitartean, ez dut onartuko gure saioan, kaferik ez hartzea, tira. Baitena, hori onartu dugu. Bueno, bai. Baina gaztarena hoi pekatu mortala da. Zergatik? Ez zait. Ez dago arrazoiik, baino tira, saiatu. Nere familien, ia inork ez du gaztai jaten, eta ez du goiturarik izan, eta egia da, gero, bai gazta asko erabiltzen dutela sukaldean, eta gazta elementu bezala sukaldean gustatzen zait. Ez dut gazta bakarrik jaten. Ez dut idiazabal zati bat ez dut jaten, baina egiten dut arroz bat ontxokin eta idiazabalakin, eta hori gustatu egiten zait. Baina ez dut gazta bakarrik jaten. Sofistikatua da. Ez dakit ontzat eman dezakegun hori. Ez dakit familia jarraitu dezakezu. Salbatu egin naiz edo oraindik burua moztuko diazu. Azabiltza, mugantzaude. Gertu, bueno. Vale. Bueno, bida, ekartzen diguzuna ondo abesten badiguzu, badakigula baietz. Bueno, edo zein kasutan, hau ez zait bapatean pasako, baina saiatuko naiz, ia da, bizitzan ikasi behar dugula, ez, frustrazioari aurre egiten, emozioak ere nola kudeatu. Tolerantzia garatu Dona Pellaniz Nieto, 2 astetan gurean izan gabe izan dugu, lanpetuta zebilen eta torren hasten izango dugu gurean, baina ni falta motatzen dut, horrelako emozioak nola kudeatu, ja, ez dakit. Bai. Ba, gauzat esango dizuet, niretzat esan dago produktuetatik, danakonak, Moxalen kantu bezala. Hau ere izango da, noski Durangoko azoka virtual horretan, ez da gauza bere izango, baina izango da.
Marcos Estebanek kantua dakar, politikantuz kantua, edo politikantuz tartearen kantua, eta kantu hori Marcos Alkizako Ostaherri ostatua kudeatzen duen sukaldariak eskaini nahi dio, Alkizako herriari edo horrelako zerbait ulertu du, ez? Bai, bueno, pixkat egoerarekin badijoa, eta nik uste azkeneko astetan hau tokatu zait, eta ezin nuen gai hori burutik kendu, beraz, azkenen hola atera da. Estutu da erlazioa? Arretik zegoenarekin alderatuta, hau da, egoera bortitz honek, edo muturreko egoera honek lagundu izo indik gehiago Alkiza bueno, lehendik ere erlazio oso ona izan dugu, baina gila da, lehendabiziko konfinamenduan ere, zegoela jendea behar batzuk zituenak, eta etzan ausartzen ere geistea eta erostera. Orduan nik pixkat, hasi nintzen denetik erosten, produktuak herrira ekartzen, bai fruteria, bai arategiko produktuak, eta nik egiten nuen banaketa, ogia banatzen nuen herrian, eta orduan sortu zen erlazio oso estu bat. Nik uste bai elkartu gaituela gehiago, edo jendearekin, normalean ere sukaldean nago beti, eta jendearekin egoteko aukera bat eman dit. Piskat sukaldetik kanpo, beste gauza batzuk egiten. Eta orduan, bai, orain pixka, ezakit, jendearekin eta beste relazio bat daukat. Beste zaintza bat, ez? Bai. Zeder. Kantuan entzun nahi zaitugu, Marcos, beraz, instrukzioak emango izkizugu, zoaz angolkiraino, bertan dituzu kaskoak eta mikroa, probatuko dugu lasai ezin dugulako hurbildu eta bar, entzuten duzula, ahotsa behar bezala dagoela, eta orduan emango diogu. Kaletik doi izena. Bai, orain bai. Zuk entzuten duzu, musika? Bai, oso ondo. Beno, saiakera egingo dugu. Baina musika bai eskatuko dizut. Oso altu egotea, ez da? Altu jartzeko. Bai. Bakizu, belarri gogorra dakadala. Poliki, inongo presarik gabe. Jarriko dugu eta berriro abietuko dugu, hau ez da benetazkoa, probatzen ari gara. Hor gehiago beharko zenuke, Marcos? Gehiago eskatzen dizu, gora, horrele. Baina hori ez da bestia, ez? Edo beste ez dioze bidali dizut. Ara. Esango nuke hau bidali dizula. Hori bidali dizut. Baina segituan konpondu dugu, ez kezkatu. Marcos Estebanekin gauza gerta daitezke. Eta gertatu ere egiten dira. Emai guztuen minutu parea. Eta segituan gara. Zuekin eta Marcos Estebanekin dagokion kantua kantatzeko moduan. Pandemoniua. Podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Gaur pandemonioan Iñaki Estepi, bat sound sistemeko Iñaki. Sorkuntzaldetik nola eragin dizu guztionek? Ze proiektu zenituen martxan konfinamendua iritsi zen momentuan? Pues hasiera batean kriston kolpea jasan nuen, zeren hori justo gu bat sound kontzertuak hasten ginen martxoak 13an, eta genuekan maiatzak arte genukan data pila bat, eta batean bertan bera ziren erortzen bata bestearen atzetikan, eta mentalki ere kriston kolpea jasan genuen, genekien non dekanaterako zen eguzkia, eta egon ginen hilabete pare bat edo 3, latz, oso latz. Baina, orain ja pixkat hori. Oitu nahi ez, baina pixkat oitzen ari gera bizimodu honetara, eta pixkat burua beste rollo batzuetan, baina nalare beti musika barrun, ez? Ikuspegi orokorrago batetik, eta begiratzen badiogu Euskal Herriko musikaren panoramari edo kulturgintzarena, izan ditugun gonbidatu gehienek, nahiko pentsamendu pesimista dute honen inguruan, zein da zure ikuspegia? Nire aldetikan ere nahiko gaizki ikusten dut. Pentsatzen dut askotan, hori gu gara azkenean jendearen aurrean gaudenak, baina gure lana egin ahal izateko gure atzean beti dagola teknikari eta langile mordo bat,
kristona jasatzen ari direla, eta askotan pentsatzen dudanean horretan, pues, aretoak, soinu teknikariak, eta egia esan beltz ikusten dut, baina hori. Piskat margotzen dute kultura berpizten ari dela, baina oso filtratuta dago, dena oso ofizialki eginda, eta kriston filtroa pasabar direla horretan egoteko, eta, bueno, ikusten dute, segurazki aterako gera, edonondik aterako gera, baina momentu honetan latz ikusten dut. Naiz irratia. Naiz irratian, etzaizue gertatzen igual norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Ba, begira, hau ez dugu mikrofonatik kanpo hitz egin, baina egia da, problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau pa kaixo, Asier Errasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naita, naiz irratiko gazetaria. Bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinean esaten baduzu, hau kaixo egunon, Asier Errasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat itztotela edo. Hau euskaldun berria da. Kaixo, Asier Errasti naiz irratikoa. Asier Errasti naiz irratikoa. Nik zautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasleak, esate zion, oh my god! A ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zuk. Nire izena, aian. Bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan, goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Ea, honek balio dion Marcos Esteban. Hautsa pixka gehiago? Ez, hor ondo da, ondo. Horrek hortan ondo zinake? Bai. Bale, maiazu segundu bat, rever pixka sartuko dugu zure ahotsean, eta berriro jarriko dugu abesti hasieratik, ezta? Luzea da introa. Oso ondo, primeran. Marcos Esteban Pini politikantuz, bigarren kafean zuzenean arratsaleko 5:11. Oraindik amesteko garaia da, oraindik borrokatzeko, oraindik sinisten genuena defendatzeko, gure eskuen artean iesi doan mundu honetan non geratuko da behin eta berriz trabak gure lanarentzat daukagun zama garsangaitza. Isildu nahi gaituzte, isolatu zapaldu, baina denak bat gara. Takekitzean begiratzen dut nire barnean, da zuentzako gogotsu jarraitzen dut lanean, aske egiten nauen herri hontan. Bizi naizelako nahi dizuet eskerrak eman, eskerrik asko alkiza zuen babesagatik, jasotzen dudan eitzultzeko ez daukat nahikorik, naiz eta batzutan indarrak motz geratzen zaizkit, elkarrekin gauden bitartean ninago bizirik. Oraindik amesteko garaia da, oraindik borrokatzeko, oraindik sinisten genuena defendatzeko, gure eskuen artean iesi doan mundu honetan. Bat gara, musika da gure taupa da gure armada, borroka eta minen isla da gugana. Eldu dena bazterrak nastera ederra da, ordena gaiun gordetak garraitzea, jainko bizidunen mendean kaioak gara. Gizartearen epaile, kritikatzaien plaga sortzaile, izendatzen diren euli hilara. Zaborra besterik ez dakarte mundura, zaunkaka zer eraiki ez eta azpilokoetan beti zabiltza demar marka, bihotza eskutan oiu besterik ez gara, antitasunean galtzen den aizearen kanta, lurralde galduetan bilatzen dut arnasa, bidean aurkitutako anaien artean, hauek ditut familia eta iraina ez da kolasa, gizaki guztien nahi ez da bakean bizitzea. Oraindik amesteko garaia da, oraindik borrokatzeko, oraindik sinisten genuena defendatzeko,
gure eskuen artean, iesi doan mundu honetan non geratuko da, oraindik amesteko garaia da, oraindik borrokatzeko, oraindik sinisten genuena, defendatzeko, gure eskuen artean, iesi doan mundu honetan non geratuko da. Marcos Esteban Piniren kantua, bigarren kafean, Marcos erreberrak enduko dizut agurtzeko behintzat, eta askar agortu bartzetugu, baino... Bibazu eta bibalkiza. Gorazu. Ieu! Behar dut, berriro... Kroketak egitera. Ez, kroketak gaurkoz bukatu ditut, 157 kroketa, eta orain paperak egitea. Zu lasai ekarri, urrengo batean. Lasai ekarri. Oida. Aste artean. Marcos Esteban, mila esker, placer bat. Mila esker. Laster arte. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez dakit ba, doinu hauek entzunda nora ingo zenuketen salto? Guk entzuteaz gain ikusten ditugu. Adarra, estalaktitak, ez dakit hemen garai ezberdinek ere zote duten bat egiten. Baina uste dut guk oso atzera egin behar dugula bidaia. Denboran behintzat, espazioan akaso ezain beste, baina paleolito garaira salto egin, eta ez zure haragiaren teoria zer den aztertu behar dugu Juan Ignacio Artxogarekin. Beraz, Juan Ignacio, arratsalde on, ongit horri. Txaldean. Arratsaldean. Ez dakit adarra eta estalaktitak garai berdinekoak diren edo hemen alako nahasketa ere ez duten egin, baina tira. Ezurreta haragiaren teoriaren muinera, joango gara beraz. Bai, bueno, arkeologoak esaten dute, hainbat estalaktita eta kobazulotan moztuta aurkitu dituztela eta badirudila estalaktita afinatzeko aleginetan eginda dagoela, ezta? Ez dakite inoiz frogatzera iritsikoan, baina bueno, oso iradokigarria da hipotesia. Eta entzun dugun musika zoragarria. Bai. Eta girogarria. Bueno, aurrekoan esan gendun, aipatu genituen zantzuez aparte, segura asko bazela euskera paleolitoarekin lotzen duen zerbait, ezta? Eta izango lieke hezur eta haragiaren teoriak euskerean utzi dituen fosil pare bat. Baina, bueno, beraz hasiko gara, hezur eta haragiaren teoria zer dan adierazten. Teoria honek esaten du, ume jaio berri batengan hezurrak aitak jarri dituela. Eta hezur horiek haragiz eta odolez amak estali dituela. Umea horrela sortzen da. Bi alde batetik etortzen zaizkio gauza batzuk eta bestetik besteak. Eta gaina hori esplikatzen dutenek, eransten dute gainea erraza dela hori ikustea, zeren zuk hezurra puskatzen duzunean hor barrun dago aitaren esperma oraindik. Hezur muina, alegia, horrekin identifikatzen dute. Bueno, usai paleolitikoa, hezur muina, hezurra, haragila odola, hori alde bate utzita, gero ikusiko dugu, ez da usaila bakarrik, badaudela hainbat arrazoi, hau paleolitikotik datorreala pentsatzeko. Bueno, teori honek, esango zuen, zertarako balio du, teori honek, ez da, ipuina, oso polita, oso kuriosoa, zertarako balio du. Bueno, hau ipuina baino asko gehiago da. Ipuina da bakarrik gauza konplejuago baten adierazpide erraz ulertzeko modukoa. Honek benetan balio duena da gizartea edo tribua edo nahi duzuen deitu nahi duzuen bezala gizartea paleolitikoan esan nahi dut. Antolatzeko eta sailkatzeko. Horrek antolaketa hori egiten da bi ardatzen inguruan. Ipuin honek esplikatzen duen teoriaren arabera, hor egiten dira alde batetik hezurraren
ahaideak, deitzen dianak, eta bestaldetik haragiaren ahaideak. Alegia, sailkapen guztia egiten da, aitaren aldeko ahaideak eta amaren aldeko ahaideak. Ardatz horren inguruan egiten da antolaketa sozial eta familiar guztia. Esan beharra dago, paleolitikoan familia nun bukatzen dan eta gizartean nun hasten dan, muga hori ez dago, dana bat da. Gizartea da familia handi bat, zatik gizarteak, gizataldeak txikiak dira, guretzako gizarte bat zer dan pentsatuta, handiak guretzako familia bat zer dan pentsatuta, ezta? Bueno, orduan horretarako balio da. Gizartea antolatzen da eta familia antolatzen da bi ardatz nagusi horien gainean. Hezurraren ahaideak eta giharraren ahaideak. Izan ere, kategoria hauek, hor 19 mendean zehar, olako herri galdu, azkeneko bazterreko herriak aztertzen ibilizien antropologoek toki askotan aurkitu zituzten kategoria horiek eta konturatu ziren esparru zabal batean kategoria horiek mantendu egite ziala. Eta gaina beren artean zerikusirik ez zuten herrien artean. Beti hezurraren ahaideak eta haragiaren ahaideak errepikatzen ziren kategoria horiek. Baina ez zekiten zergatik. Ez zuten ulertzen. Eta milagro txiki bat izan zen, halako batean azaldu zen, bidaiari, garai hartan bidaiari esate zitzaien, 1700 da pikon, pentsa noan juten gehan, gaur egun antropologo esango genduke, baina bidaiari batek egin zuen, hoietako bidai batian, nunbaiten arkitu zuen, jaz naiz gotzen nuntzan, zehatz-mehatz, esplikazio hori. Zergatik hezurraren parienteak eta zergatik haragiaren parienteak nondikan zetorren. Da, ari esker eta txurroz, pentsa, ari fin batetik nola etorri zaigun, harek bidaia piramendi horrek espazun bidaia egin garai hartan, pues ez genduke jakingo nondikan zetorren. Bueno, italiar bat zan, Desideri izenegoa. Hor agertzen dira, gure hizkuntzan ere garai haietatik eta teoria haietatik alako fosilak, ez, Juan Ignacio? Bai, bi dauzkagu. Pixka bat pentsatuta, euskeraz daukagun senidetasun izendegian, zeo zertan danok bat baldin bagatoz, ez da erresa, da, ez dakigu hitza edo atzizkiak senidetasun adierazten dula, ez da? Arre ba, ne ba, eu ba, aur ba, aiz ba, ize ba, osa ba. Ba horrek senidetasun adierazten dula, ez da? Bueno, aintzat hartzen badugu, ba senide esan nahi dula, eta pixka bat pentsatuta, hortxe topo egiten dugu, giharra bakin. Eta giharrea, gutzako da, bai, gaur egun, giharrea da, ez dakit muskuloa. Bai, muskuloa edo. Baina, haragiarekin aspaldi lotuta. Eta giharrea, gume ginean, giharra eskatzen gendun zehari. Bai, hain garizkoa. Harakinari, haragia saldarako eskatu, eta giharra, koipei gabe, haragia. Bueno, horra hor, nun daukagun euskeran, baita ere, beste hainbat tokitan azaldudan, haragiaren parienteak esateko modua, giharra. Eta gainea, balio du adierazteko, ez zehatz-mehatz paleolitikoan bezala, baina nahiko gertu. Paleolitikoan giharra izango lirateke gizonezko batentzako bere emaztearen aldeko pariente guztiak. Bueno, paleolitikoan esan dugu bi ardatz horietan zatitzen dela, gaur egun ez daukagu hori. Eta orduan adaptatu da eta hitzak balio du esateko bai gizonaren ikuspuntutik, bai emaztearen ikuspuntutik. Paleolitikoan izango litzake gizonaren ikuspunturako bakarrik. Baina azkenian dago hitza esan nahi berarekin, hitz bera, giharra azkenian da haragiaren parientea, eta esan nahi du orduan bezala famili politikoa nola bai. Norbaiti horreintxe burua kea dariola. Ari balin bada, gure gaur egongo hizkuntzan adibide garbienak ama ginarreba eta aita ginarreba, ez? Hortik... Guk horrela erabiltzen dugu, baina giharrabak modu generikoan erabiltzen da. Aita ginarreba eta ama ginarreba bikotea
izendatzeko. Giarrabak, esatea, nie giarrabak. Eta hortik askotan hizkuntzaren logika bilatu nahian zergatik arrebak, ez? Nire emaztearen aitean nola da ba aita arreba eta hor galdu egiten gara, ez? Askotan galdetu dio nire buruari. Errepasatzen badugu pixka bat, euskal linguista edo baskologo edo azkeneko 200 urtetan izan dianak, salbuespen bat edo beste, gero aiketuko dugu, baina getienak hortxe kakotuta enreatuta gehatu dira. Ze de Montre pintatzeoten du arrebak giarrebaren izenean. Eta ze senidetasun harreman arraroa zegoen honen atzean. Bueno, pues ez zegoen ezer. Ez dago arreba, dago giarra. Arreba izan beharrean giarratik. Giarra, ba. Ez dago arreba. Eta hor, Aizkibel, eta entzun duzuen Aizkibel bada, bueno, Azkoitiko udal liburutegiaren izena da, Azkoitiko filologo bat zan, edo askologo garai hartan, eta arek bai esaten du, zatitzen du hitza behar dan bezala, 19. mendean, esatu, giarra ba. Baina, karo, Levi Strauss hendik netzuen ezagutzen, jaio gabe zegoen artean, eta orduan esatezun, hau izango da, giarrebekin, aragila jatezutelako, edo festaren bat itxezutelako, edo arek usai hartu zion, hitzari bai, hitza egoki zeatu zuen, baina, beste esan nahi batekin. Bai, ezin jakin. Nor pentsatuko luke, olako teoria, olako kategoriak, aldez aurretik ez baduzu ezagutzen, buru atzaizu horre baten, ez da, inondik gane, ez da. Bueno, hauek danak, oantxe aikiatu dut Levi Strauss, hauek danak ez ditundik esaten, hauek danak Levi Straussek esaten ditu, eta, bueno, ezagutuko duzuen noski, da pertsona bat ezaguna bezain ez irakurria, baina, esan nahi dut, bere prestigioari eta dagoki. Akaso horri gehitu beharko genioke ez eztabaidatua. Eztabaidatu ere gutxik eztabaidatuko zuten Levi Straussek proposaturikoa, ez? Bueno, gaur sartzen ari gean arlo hau, aspaldiko senidetasun harremanak eta ezkontza arauak, eta da, oso kuriosoa da arlo bat oso garatua, oso ondo ezagutzen dana, Levi Straussi esker, eta nik ez da gizargatik, baina erabat batere gizarteratu ez den zerbait. Nik ez dakit edo paleolitikokoa delako, irutze zaigulako, ez daukela inolako utilidaderik edo probetxurik guretzako, edo baita ere hain borobilduta eta utzi zuelako arloa gizon honek, ez da? Batzutan nik uste zientziaren letratan benipin aurrera bideak etortzen direla maisu zarrari egurra ematetik. Beti, horrela etortzen da. Estimulurik handien hau dala, orduan, tarteka maisu zar bat tokatzen danean, hain handila, dana perfecto, eta hain lotuta utzi duena. Pentsaturik gabe, dana lotuta, borobilduta utzi duena. Esan berreko guztia. Aztu egite zaio, besterik gabe, ez da? Eta, bueno, nik uste kasu hontan, gero, haien izango dugu denbora komentatzeko, baina hor dago ezagutza zorro bat, zaku handi bat, oso probetxugarria, ondorio asko dauzkena gaurko gure gizarteak hor, eta bate ezaguna ez dena. Alare, senidetasunaren inguruan asko eta ondo idatzi du Juan Ignacio Artxuagak, hor badira hainbat artikulo Auñamendi Eusko Entziklopedian, eta, bueno, senidetasunaren inguruan, zure azken liburuan Juan Ignacio eritze egiten duzu, ideia eta balioen bestelako historia laburra, eta horren irakasgaien aplikazioa gaurko gizartean Pamela Etxeak argitaratu zuen, ez da, 2018an? Historia laburra eta titulo luzea. Titulo luzea, bai. Bueno, lerroburu eta azpititulo. Ideia eta balioen bestelako historia laburra. Eta horren irakasgaien aplikazioa gaurko gizartean onartu behar dundik, borroka egin nuela liburunekin. Eta borroka hortan liburu atera zaila garaie, baina, bueno, iritsi ginen alako bake prozesu batera diok. Batzutan pasatzea alda, adibidez, ontara gerturatu nahi duen jendea, agian zenbait ez idatzi izaten diela oso tekniko, edo oso, nola esango nuke, pitxin bat, ez astunak zentzu honenean, baina batzutan oso teknikoak izaten direnean, agian gizarteratze prozesu hori eten egiten da, edo ez da inbesteko jariotasuna ematen, ez? Bi aldeen aldetik. Lotza pixkat ematen dituen esan behar dedanak, baina ni rollisten oso kontrako.
oso kontrakoa Ez da Bai, horretik esatet banekin lotxatuko nitzala. Oso kontrakoa naiz, eta irakurtzen ditudanean hainbat jenderen liburuak eta asarretu egiten naiz. Askotan gertatzen dalako bate komplikaziorik ez duen gauza oso modu zailean esplikatzea. Arrazoi. Eta nahi gustatzen zait, zientziatatik ikasita, gauza zailak modu erresean esplikatzea, edo behipin hortan saiatzea. Asko saiatzen naiz, horretik esaten dut, lotxatu egingo nitzala. Ni asko saiatzen naiz gauza zailak modu errezean esplikatzen. Ez dakit zenbateaino lortzen dudan. Hemen lortzen duzu, bigarren kafean, benetan. Hemen benetan lortzen duzu. Liburuan, baita ere, egia da, gauzak ulertzen dira, baina borrokatxoa dago hor, ez da. Senidetasun harremanen kontu hau, oso komplikatua da, txorakeri bat ematen du, ez da? Senidetasun harremana danak ezautzen ditugu, ez da? Aita, ama, umea, laba, osaba, izeba. Baina senidetasun harremanen arlo hori oso berezia eta oso komplikatua da. Paleolitoan, ez orain, paleolitoan. Oine bai, Orain gauzak aldatzen doaz, ez? Aniztasun gehiago dugu. Eta batez ere, liburu horrek daukan problema da, aurreneko atala da senidetasun harremanei buruzkoa. Eta hortik aurrea, hoi pasata gero... Karo, horra ataskatze batzea... Bai. Zailena dago hasieran. Bai, gero liburuak bide erresagoak, bide txurrak proposatzen ditu, baina hasieran... Baina dago. Bai. Hasieran kentzezu, zaiena, eta gero... Askotan gomendatu du liburua, eta hemen daukan norbaitek nahi baduzu, utziko dizuet, baina... Bueno, ez da... Zer guk irakurtza eta gero zuri laburpen egitea, oze? Izu nik irakurri dudala dagoeneko, aspaldi irakurri nuen, eta tarteka berri irakurri ditut pasarteak kostata, baina nahi balin duzu utziko dizuet. Bueno, eta norbaitek interesik balu, ideia eta balioen bestelako historia laburra, Pamiela Etxeak argitaratu zuen, ez dakit oraintxe izango duten, baina bigarren kafean oso liburu elkartruke zalea gara, inorke nahiko balu, bigarren kafetik helaraziko genizuke alea hobintzat, eta hori bai, gero bueltan. Gero bueltan, favorez. Badutola kuriosidadea, eta ontaz aigeala ez, familiak, eta nola osatzen ziren, eta ezkontzak lehen oipatu dituzu. Ezkontzeak nola ziren paleolitikoan, nola ematen ziren, zer suposatzen zuten? Bueno, aurrena falta zait, esplikatzea, hau zergatik handan paleolitikokoa, usaiak eta zeak eta ikusi ditugu, baina pixetu, zuritu berra dago, ez da? Bueno, batetik gizarte antolaketa hori paleolitikoan ematen da. Zergatik dakigu hori, paleolitikoan bizi den jendea, 20. mendean, 19. mendean, antropologok bisitatzea joan diranean, guztietan, kezka nagusia, jateaz aparte, kezka nagusia da, gizartea nola antolatu. Talde txikiak dira, oreka zail batean bizi dianak, orduan, aurreneko obligazioa da irautea. Irautea talde bezala. Eta guztietan, familia nola antolatu eta ezkontzak nola antolatu da gai politikoa, lehen esan dugu, familia eta gizartean nahastu egiten diala. Bueno, gizarte antolaketa hau, senidetzaren antolaketa eta ezkontza arauak die gizarte paleolitikoaren politika. Beraz, oso gai importantea da. Bizirauteko erramienta. Eta hori da kezka nagusia. Toki guztietan unibertsala da, argitzen da, nola antelatzen dugu senidetza, ze ezkontza arauak jartzen ditugun, iraupena aseguratzeko, ezta? Hori batetik. Baina gero harrigarriena da zen mapa azaltze zaigun. Bakizu edozein gai aztertzen duzunean, ez bakarrik antropologia aldetik, baita genetika aldetik, edozein aldetatik, azkenian egiten duzuna da agerkariak mapa batean jarri. Pintatzen dituzu puntu batzuk, zuri agertze zaizuna, eta gero mapa hori ikusita esatezu, bueno, eta hau zekin ezkontzen da. Nik aurretik handakidana arkeologiatik edo historiatik edo hau ze garaikin, ze kulturakin, zerekin ezkontzen da hau, ezta? Bale, ze mapa ateratze zaigu ezurre eta haragilaren teoriak, ze mapa ematen digu? Hori da paleolitikora eramaten gaituena zalantzarik gabe, ezta? Astronomian bezala, bakizu zenbat eta urrutigo begiratu, ordun eta atzerago egiten ari garela denboran, ez da? Hemen antzeko zerbait gertatzen zaigu. Hemen daukagu, Euskal Herriko agerkaria, Ginarrebarena, bestea, gero esango dugu, gero salto bat egiten dugu Europa osoan utxune bat, eta juten gea
Kazajstan, Turmenistan inguru hortara. Gero Tibetea. Gero Indiako Himalaiara. Eta bukatzen dugu Siberiako Pazifikoko kostan. Korearen gainean Sahalingo penintsulan. Ostia. Hoxek duken denak buruan. Ze mapada hori. Bueno, pues hori da mapa. Horrek ze erakusten digu. Euskaldunak Siberiarrekin lotura daukagula, ez. Horrek erakusten digu Euskaldunak movida horretan sartuta egon ginela. Alegia, hau da, gero esplikatuko dugu, denbora ematen badigu, hau da, munduaren historian izan den aurreneko iraultza. Senidetasun harreman eta ezkontza arau aldaketa bat. Ordu arte etzen horrelakoa. Ezurreta haragiaren teoriak esplikatzen duen sistema hori da sistema iraultzaile bat bere garaian. Eta iraultza hori, pixkana oso probetsugarria zelako jendearentzat pixkana zabaldu egin zen. Horregatik aurkitzen dugu hainbeste tokitan eta beren artean zerikusirik ez duten herrien artean. Baina gure arbasoak ere movida hortan egon ziren. Eta olako mapa ikusita, pentsa dezakezue oso aspaldikoa dela, batetik. Besteak beste tartean daudelako nekazaritzen inoiz jardun ez dutenak, inoiz jardun ez duten herriak tartean. Orduan, ez da neolitikoa. Gainera esplikatuko dugu, neolitikoan ez du bate interesik honek. Sozialki ez du inungo probetxurik, ez du inungo onurarik. Baina hain konturatzen naiz, ahaztu intzaigula, bigarren fosila esplikatzen. Hizkuntzan dugun, bigarren fosila bate giarre batik edo azaldu dugu. Hori da. Bigarren fosila da, haurdun zaudela esateko, euskeraz daukagun oso modu polit eta ez ezagun xamarra. Haurdun zaudela esateko, esaten da oraindik hainbat tokitan, esur berriak ditut. Haurdun nago esateko, esur berriak ditut. Edo, bestengatik ari bazara, halako haua esur berritu eginda. Zer derra iruditzen zaidan. Esur berritu. Zer esan nahi du gizon batek esurrak, umearen esurrak, esur esaten da, diminutiboan. Esurrak jarri dizkiola, bere erraietan esurrak daramaizkila, eta orain, teoria horren arabera, berak odola eta giarra estaliko ditu esurroiek. Oraindik euskeraz, esur berritu esaten da, noski esaten dutenak ez dute teoria hau ezagutzen, hain aspaldikoa delako. Baina, eta da, paleolitikoarekin konektatzen gaituen zerbait. Hori esaten dugunero, ari gara oain dela 40.000 urteko siniste bat errepikatzen. Sintonia ezin magikoa. Bai, edarra da. Ni galdetu nuen kuadrillan, eta batek ala esan zidan, esatzen ezur txikik barrun ditula ordun zegoela esateko aitu nion amona bati. Beraz, erabiltzen da, Goierrin adibidez, bada gune bat, ez? Bereziki hitza hau erabili dena, zergatik hori? Bueno, zergatik gatu da, Goierrin beste aldetik, Goierri oso konservadorea izan da. Aizu, Goierritarra naiz, egielatza. Izan da, esan nahi baita mitologian, eta marinen kontuak, eta gentilenak, eta Goierri aldortatik gordailu ikaragarria izan da, ez da? Agian, orain ni badakit, esan didazue, beste tokitatik ere etorri dirala, Goierri kanpo ere, baina ez dakigu. Bai, baina hemen mungia ingurutik, zehaztu digute, mungia ingurutik. Hori ere nahiko gordailua da. Bai, eta asko bilbotarrak, kuadrillan galdetu zuen lagun honek, kuadrillan bilbotarrak dira noski, gero bilbotarroiek senideak edo gurasoak atxonan monak ziurren iba Bizkaiako beste herri batutakoak, baina Gernika, mungia, inguruetan edo esurberritu kontzeptu hori ere haute zegoen, eta onartu xamar, eta hartzen zuten aintzat, haurdun egotearen sinonimo modura, baina baita erditzearen sinonimo bezala. Baina erditu berritan bakarrik erabiltzen omen zuten. Ez dakit. Erditzarenak gero bakizu, aspaldiko hitzetan, egotan dira alako lerratzeak, esan nahi aldetik.
Igual, animatu dezakegu, ez? Erritzearekin ez du, hori da gerora etorritako zerbait. Osea, berez da aurreneko, aurdun geratzearena. Eta ikerketa ere egin dugu hitza bera agertzen da Jainkoaz Galdezka 40 euskal idazleen erantzunak liburuan, Jose Arregiren liburu ezin izan du zehaztu ze idazlek, hor asko hartzen dute parte, Laura Mintegik, Peio Otxotekok, Txomin Peienek, Xabier Lete, Koldo Izagirre, Juan Cruz Igerabidek, Itxaro Bordak, Jean-Louis Davantek, baina liburuan agertzen da, zatitxo bat, zehaztuko dugu, akaso beste baterako, baina bertan parrafoa horrelaxe amaitzen da, eta behar bada horrexegatik jodu ere guregana Josek Jainkoa berritu nahian, metafora guztien ama Ernaldu, eta Exur berritu nahian. Alaxe dio, eta hori ere, hor dago, gure literaturan hitza agertzen da behintzate kasu hortan. Orotarikoan ere azaltzen da. Agian esaten komentatu nahi nuen. Akaso, entzuleak edo norbaitek honen inguruko berririk izango balu, eta informazio hori gero guk ere jaso dezakegula hemen, ez da? Bigarren kafean, eta berriz berpiztu, ez? Erabilera, eta ezagutza honen inguruan. Beraz, norbait animatzen bada, badakizue idatzi guzue, eta guk jasoko ditugu. Goiurik esango dizue, bigarren kafeko WhatsApp zenbakia. Bale, 6-8-8 Arrapatu indeu. 6-8-8-7-5-4-4 telefonoan, hortxe duzue gurekin harremanetan jartzeko aukera, WhatsApp bitartez eta noski sare sozialen bitartez ere zuzeneko streamingean idazteko aukera baduzue, baita, edo zinegunetan gure Instagram, Twitter, YouTube edo danako kontuetatik Twitch bitartez ere idazteko aukera baduzue, eta kontatu duzu, zer dakizuen zuek, Exur berritu hitz horren inguruan, edo horren erabileraren inguruan, zuen ingurukoek, helduek edo erabiltzen ote duten, eta guk bilduko dugu, eta Juan Ignacio hori izango dio, Juan Ignacio, hau ere jakin dugu, hau gehiago dakiu. Aizu, bani hasiko naiz esaten, Itz oso politia iruditu zait. Bai, hori esan ez zuen, erabilera sustatzeare politi izango litzateke, ez? Hemendik aurrea aurdun esan beharrean, no? Noiz behinka ere, Exur txikiak ditut, edo Exur berritu da, edo, ederra da. Politia da. Bueno, saiatuko gara, hau berreskuratzen. Egunero, akaso egin marko egunuke Exur berritzearen inguruko 6-8 bat. Nor Exur berritu da gaur. Efemeridetan, nor jaio, nor hil, nor kaleratu zuen alako edo bestelako diska, gaurko egunez Exur berritu zen, hori iztu guain zehaz jakiten, baina... Politxe da, erabiliko dugu. Bai, eta xiko nahiz baita igual erabiltzen, nik dauzkat lengusu eta lengusina asko, bai aman aldetik eta bai aitan aldetik. Orduan igual xiko nahiz, bai zurrezko lengusuk eta arabizko lengusuk, esaten? Uixe. Desberdin. Gantxe, ja, aiteatu dezula, lengusu maileguz hartutako hitza da. Lehen kusu, kusia, frantzesez, kusen, eta lehen primo hermanotik lehen gusu. Zergatik, oso erresa. Hitz, bi aldetarako balio duten hitzak euskerak ez zituen. Pentsatu behar dugu, euskeraren izendegila, senidetasun izendegila, oso bestelakoa zen senidetasun batentzako asmatu zala. Orduan, hor, igurtziak eta zea daude, ez du ondo ematen. Orduan, egin da egokitu. Ze pasatzen da lengusukin, ze pasatzen da koñatakin, oidanak kanpotikan ekarri behar izan ditugu hitzak. Zergatik, garai baten etzeola, lengusu kategoria etzegoen. Batzuk ziren ezkontideak eta beste batzuk ziren anaiarrebak. Lengusuen zea horren barruan. Orduan, sortu danean, senidetasun berri bat, senidetasun antolatzeko beste modu bat, beste kategoria batzuk, etzegoen hortan hitzak hartu behar izan ditugu, eta hortxe daude. Konstatazio polita hori da. Gu dauzkagun hitzak ez ziren sortu, gu daukagun gaurko senidetasun harremanak deskribatzeko. Hizkuntzaren erabileraren beste alor batzuetan ere gertatzen da. Baina, seguru oso gutxitan pentsatu dugula hortan, edo... Beraz, amaren aldeko lengusuei, eta senide guztiek giarrebak deitzeko aukerare baduzu. Eta bestei, aitaren partezkoi, ezurrezko nola zen? Ez nik usatu zait, ezurrezko lengusuk eta arabizko lengusuk. Bai. Bai, eta milenialagoa da, hori. Badakizu goiuri ez dela mileniala, ez da? Eske, zure... Zertan adil da? Mileniala ni baino zarrago dira. Zuzeta mileniala ni naiz, barkatu. Ni naiz mileniala. Jesus, no eritxe, zu mileniala bazea, ene bada.
doakotasun Bueno, jarri erasoak. dezagun. Bai, gurean. Nik ez da giregi esan bidai hontan noruntz goazen edo agurtu beharrote dugun Juan Ignacio edo oraindik badu hemen zerbait kontatzeko. Ezkontzen inguruko agian, ez? Argibide gehiago izango dituzula. Bueno, ja pixka sartzen gea, hain gogorra egin zaian hasierako atal horretan. Dira, musika honekin ere ezkontza dantza egin liteke. Baina, bueno, hola, gauza batzuk labur esateko. Lehen esan dut, iraultza handi bat izan zala. Zergatik? Bueno, lehen aldiz albideratu zuelako gizarte handiagoak egitea. Eta esan dugu nola, bueno, hau ez... Bai, elkartrukatuz. Hau ez da bat ere ulertzen. Esan nahi dut, hau beharko genduke 2 ordu eta arbel bat eta marrazkiak egiteko eta eskemak egiteko, ez da? Baina restrikzio bat sartuta ezkontza arau batean lortu zen gizarte txiki batetik gizarte handi batera pasatzea. Ez gea sartuko detailetan, baina horren garrantzia hori da. Eta gizarte paleolitiko ehiztarian talde handiago bat sortu ahal izatea oso importantea izan zen ehizarako lurralde handiago bat kontrolatu ahal izateko. Hori izan zen. Hori da gero neolitikoan lur puxka batekin ua landuz eta jorratuz bizimodu ateratzen duzunean, ja sentidurik ez daukena. Eta gaurdaino iritsi bat gure artean esan gendun oso eoskorrak izan zirela eta nekazari bihurtzen azkenekoak izan zirela inguru hontan, horregatik anagian iritsi zitzaigun. Kuriosidade bezala baita ere esan dezakegu, gizakiaren historian zehar gutxinez neolitikoaraino, eta agian orain dela 1.000.000 bat urte hasita, intzestoa saiesteko ezkontza arau nagusia izan dela lengusu batekin ezkontzea. Gure, gizateriaren 80%, gure arbaso guztiak horrela ezkondu dira. Bueno, hori kuriosidadeak. Beno, honako edo alako esur berritu dela esaten dugunero aurdun geratu dela adierazteko, duela 40.000 urteko sinesteekin eta mundu aldatu zuen Juan Ignacio Artxagak erakutsi digun lehen iraultza ideologiko horrekin egiten du bat, eta hori Mariren kontuak baino asko zarragoa, omen da. Dudarik ez, Mari etorri berria da hoien aldean. Juan Ignacio Artxaga, ehiztariak aipatu dituzu, eta orain pendiente badugu, datorrenerako Andeetako ikerketa hura, non emakumezko ugari agertu ziren eizean, eta horrek... Azkeneko gauza. Bai. Bete sorpresan bat, bota. Ezkontza arau aldaketa honekin, eta gizarte handiago bat sortzea eragiten duen honekin batera, eta batera alabeharrez sortzen da, garai berekoak dira eta enbor berekoak dira, esate baterako karmaren teoriak, eta berdintasuna eta etikaren inguruan eraikitzea gizartea. Luze joko liguke hau dena zergatik nola den esplikatzea, baina arren sinistu idazue horrela da. Kalabaza jaizkora sartu dio, Juan Ignacio, la fabla! Beti usten digu horre ez dakitez, gehiago nahi horrekin. Boren Juan Ignacio Artxaga, mila esker eta urrengoan, helduko diogu honi besteari hau gai pila dauzkaguna oraindik. Ze ondo, eta zenba gozatzen dugun zurekin. Eskerrik asko, horrena. Zuri. Mila esker.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta gu Juanin hasi agurtu dugu, baina guri ere laizera agurtzeko ordua iritsiko zaigu. Badakizuen orden hau, ezta? Bai. Nola ez ba... Jeff Buckley! Gaurko egunez jaio zen Jeff Buckley ondia, Orange County, Kalifornian abeslari, gitar jole, pop rock giroan eta pop rocketik arago ere aritutakoa, Tim Buckleyren semea, 87an itxota hil eta, ikono ere bihurtutakoa, eta, utzitako musika, zabala, diskoak eta lanak ez akaso ikaragarri pila, baina zalantzari gabe onak, Last Goodbye honek bezala. Maia, haundia emantzen. But it's over. Just hear this and then I'll go. You gave me more to live for, more than you'll ever know. This is our last embrace. Eta Last Goodbye honen ostean akaso beste kantu bat entzun behar dugu. Hainbeste daude zein. Ez baina aukeratzeko... Aukeratzeko... Nik uste... Zuk aukeratu zu, ja. Ez dakit. Nik nahi dut... Lilac Wine. Oh. Please kiss me out of this eye, baby, not consolation. Oh, you know it makes me so angry, 'cause I know that in time I'll only make you cry. This is our last goodbye. Laurogeita hamalauan kaleratu zuen Last Goodbye kantu hau, suizidioaren inguruan aritu zena, eta horre zinean ere izan du bere pixua, Goiuri. Zer? Kabesti honek, Vanilla Skyen agertu zen, Scarlett Johanssonek piano eta hotxean ere grabatu zuen, eta He's Just Not That Into You kantuan ere, musika banda osatu zuen. Baina zuk zurea nahi duzule, ez da? Bai. Beno, Lilac Wine entzungo dugu gaurko saioa agurtzeko, Jeff Buckley haundiarekin, zer? Baina esan behar da, Jeff Buckley bakarrik Grace albuma, plazaratu zuela, 1984an. Nola litzeke, album bakarra plazaratu eta gero hainbeste abesti on edukitzea. Nik uste dut, zaini oso zalea naiz, Jeff Buckley zalea. Eta durroketik, psikodeliatik, bluesetik, jazz folkatik, gospel tradizionala ere jorratzen du, eta garrantzitsua da. Grunge, grunge, basatiaren efervescentziaren erdian, atera zen Nirvana, Pearl Jam, Alice in Chains, eta guzti hauek, hori inguruan zituela, eta, beak inspirazio handiak zituen, baina asko handiak ere inspiratu zituen. I drink much more than I ought to drink, because it brings me back you.
lilac wine is sweet and heady like my love. Lilac wine, I feel unsteady like my love. Listen to me, I cannot see clearly. Isn't that she coming to me? Nearly here. Jeff Buckley handiarekin agurtuko dugu. Gaurko saioa, gaurko 85 garren saio hau. Badakizu, aste bete barru 100 garrena dugula, Maiten, eh? Ah, nerekin! Bai, zurekin! Bagoaz, datorren astera arte, 100 garrenera arte, Maitena? Ze plazerra dan, ze gustora, ze ondo, Goiu, hemen zaude, Goiuri, hemen zaude. Zazin marko edo, txampain botila bat ikarri, ez dakit, pentsatu. Mira, bai, datorren aste artean. Jakina baiez. Noski baiez. Goiuri, da bizitza. zuri bihar arte. Bihar arte. Eta zuei entzule hori ere, plazar baduzu. Bihar arte. Arratsaleko 4etan izango gara Naiz Irratiaren sintonian bigarren kafean. Lilac Wine honekin, Jeff Buckleyrekin agurtuko dugu 85 garrena izan ondo. Aio. Listen to me, why is everything so hazy? Isn't that she? Or am I just going crazy, dear? Lilac wine, I feel I'm ready for my love. Feel already Keep calm and bigarren kafea.